Kaixo, ongi etorria, gertaeren arteko eragiketak egin aurretik 5 hitz hauek zer diren eta zer esan nahi duten ulertu behar dugu. Orduan hasiko gara lehenengoarekin, bildurekin. Bildurak ikurra du, bildu esan nahi du horrek, orduan dugu A eta B gertaerak. Orduan, zer da bilketa bat? Bilketa izaten da, bi gertaera horien oinarrizko gertaera guztiak osatzen dute, guztiak. Pentsa dezagun kartak ditugula. Eta adibidez, batean ditugu A gertaera izan daiteke kopak. Orduan hemen ditugu kopak dira bat, bata, bila, hirua, laua, bosta eta bat. Eta gero ditugu bestetik B izan daitekela zazpiak. Orduan ditugu kopak eta zazpiak. Orduan, biltzea zer da elkartzea? A eta B elkartzen dugu. Eta horren, hauedenak osatzen dute horren gertae berria, bildura. Orduan, hau izateke, hemen zeintzu diran kopak, hemen zeintzu diran zazpiak, eta bate erdian dago. Hau, adibidez. Ezta? Karta hau hemen dago. Horren, hemen badago elementu bat, gertaera bat, beste guztia daude hor edo hor. Orduan, hau izango litzateke, hau dena izango litzateke bildura. Zer gertatzen da ebakidura denean? Ikurra da, horrek esan edo, ebaki egiten duela, eta esan badu, akoa eta bekoa ere bai, zergatik? Bi gertaera horien, oinarrizko gertaera, komun guztiak. Horra ez dute balio denak. Bietan daudenean. Egan badu, A eta egan badu, B ere bai. Lehengo kasuan, bat bakarra dago. Hau, orduan, nola idazten da hori, A eta B, elkartzen dugu, eta ebakidurak izango zateke hemengoak bakarrik. Orduan, gutxiago gelditzen dira hemen. Kasu honetan, hau bakarrik, ez dira, ez zazpiak, ez kopak. Hau bakarrik. Eta behin bitartean, bildu ditugu eta denak hartzen ditugu. Orduan, hori da diferentzia. Orduan, zer da bategarria eta zer da betegarria. Orduan, bi kasotan. Hasiko da lehenengoarekin. Bategarria. Orduan, bategarria da ditugu A gertaera, dugu beste gertaera bat, eta hemen badago elementuren bat, edo beste. Orduan, ditugu A, ebakitzen dugu berekin, eta hau ez da multzo hutsa. Baditu hor elementu batzuk, daude hemen batzuk, eta horre bai. Importantea da hemen egotea. Hori da bategarria. Eta zer da baterazina? Baditugu A eta B, baina hemen ez dago elementurik. Adibidez, esan dezakegu A izatea kopak, eta B izatea ezpatak. Badago kopa eta ezpata batera den kartarik ez, orduan, geldituko entzateke horrela, A alde batetik, B bestetik, eta ebakiduran ez dago elementurik. Separatuta daude. Horrein dintzezei batera ezinak. Horrein dintzezei nik A eta B ebakitzen baitut, hau da, A eta B-koak multzutxa. Gelditzen zaigun azkena, aurkako gertaera da, edo osagarria. Horrela idazten da. Haren aurkakoa mar horrekin. Orduan, hart dezagun lehengo adibidea. Kopak. Guitugu kopak, eta zein izango izateke aurkakoa? Kopak ez direnak. Orduan, zeintzu dira beste guztiak, urrea, ezpantak eta bastuak. Beste guztiak. Orduan, horrek zesan nahi dut. Nik baldin badut gertaera bat. Ta biltzen dut bere aurkakoarekin zer ematen dit? Guztiak. Lagin espazio osoak. Elementu guztia daude. Ezpatak eta ezpatak ez direnak. Denak. Eta zer gertatzen da ebakitzen baditut? Izan daiteke, kopa bain badia, kopak eta kopak ez direnak. Badago kopa dena eta kopa ez dena batera. Badago baten bat? Ez, ezta? Horrak, hau izan mantzateke, multzu gutxa. Bi ezaugarriak betetzen baditu, orduan bakarrik izan daiteke aurkako gertaera. Bestela ez da izango.
Eta bukatzeko bakarrik honi askota esaten dugu hau edo hau, ez? Eta honi esaten hau eta hau, da, izan behar da hau eta gaina horakoa. Eta hau edo horrelakoa. Bueno, orain bai hasi gaitezke adibide batekin ikusteko ondo ulertu dugun edo ez.